duzue ikastetxek irakasleak aukeratzeko izan dezaketen askatasunaz, eta orain ariko gara familiek ikastetxea hautatzeko izan dezaketenaz. Eta gaur egun hori ezinbestean lotzen dugu hezkuntza komunitatean kezka handia eragiten duen segregazioaren gaiarekin ere. Zentzu horretan, kontua da matrikulazio bulegoek nola funtzionatu beharko luketen, ezta? Eta horri buruz, Zubiak Eraikiz plataformak orain gutxi aurkeztutako herri ekinbide legegilean adibidez, Gonzalo proposatzen zenuten diru publikoa jasotzen duten ikastetxe guztietako matrikulazioa bulego berberetan egitea. Hezkuntza sailak eta tokian tokiko udalerriek jartzea bulegoiek eta matrikulazio prozesuetan gardentasuna bermatzea horrela. Gonzalo, zuri emango dizut oraingoan lehenengo hitza, azal dezazun nolabait posizio hori eta segidan Koldok eta Norak. Bueno, hemen atal honetan batez be betiko gatazka planteatzen da, ezta? Askatasuna eta batetik eta beste balore bada kohesio soziala, ezta? Uko aldiogu familia bati ikastetxea aukeratzeko askatasuna, giza eskubideen aldarrik banean jasota dago. Baina egia da, askatasuna ezin dala joan, inondik inora bez, giza kohesioaren kontra. Eta orduan, batzutan eskubide hori mugatu behar dugu. Eta neurriak hartu behar dira gauzak desmadratzen direnean. Gainera, askatasuna, merkatuan gertatzen den bezala, ez da balore bat edo eskubide bat guztiok neurri berean ahalmena dutenak gozatzeko edo disfrutatzeko. Batzuk dauzkate askatasuna, baina bere abia puntua askozaz aurreratuagoa da. Eta kasu honetan, bakigu, ertaineko klaseko gurasoek informazio gehiago daukatela eta erabiltzen duten askatasuna diferentzia areagotzeko besteekiko. Orduan, uste dut askatasuna bai, baina beti administrazioa jarri behar ditu lan merkatuan eta batez be merkataritzan gertatzen den moduan, bere mugak, bere marrak, kohesioa ez galtzeko. Eta, guk proposatzen genuen, guk ez genuen definitu nolakoak izan behar ziren edo ze atribuzioak egin behar zituzten bulego horiek. Nik daukat buruan Kataluniako hainbat tokitan aspalditik funtzionatzen duten bulego batzuk. Manlleu, Olot eta beste toki batzutan badaude bulego batzuk non batetik orientatzen da, partekatzen da informazioa, baina badago ikastetxeen arteko adostasun bat nolabait asumitzeko kuota importanteak eta guztiok asumitzeko niztasunari arreta izateko nahiko orekatua. Egia da, dandana, zerura ez dira llegatu. Mundu perfektua, inkluso udal horietan ez da llegatu. Baina, desde luego, egoera askoz hobeto dago, hasi zirenetik duela 20 urte. Nik guk proposatu dugunean hori da aspaldiko proposamena, egia da batez be eskola publikoaren eragileek egin dutena aspalditik, baina bai badala, eta ni lekuko izan naiz, zuzendarian nintzela adibidez, modu asko daudela ikastetxeko bulegoan ailegatzen direnean batzuk matrikulatzera, modu asko daude beste toki batera bidaltzeko, edo nolabait gainetik kentzeko, eta bar. Horregatik pentsatzen dut,
bai, agian eragile guztiekin han parte hartzen, zuek proposatu duzue eskolarizazio batzordeetan ikastolak egon nahi duzue, konforme. Baina nolabait zentralizatu behar da, guztion begien biztan egin behar dira gauzak, izki egin barik inori, eta horregatik pentsatzen dut, edo bai zonaldeka, edo bai udalez udal, baina hori ikusiko genuke, baina antolatu behar dira matrikulazio, ez informazio bulegoak horretan pausutxo bat eman du orain Eusko Jaurlaritzak, baizik eta matrikulazio bulegoak uste dute jarri behar direla matrikulatzeko. Kolo? Bueno, bai, gure ustez hor bi eskubide daude jokoan, ez da, alde batetik herritar guztiek aukera berdintasuna, beti ere baldintza berdinak bermatuz, eta besteatetik, hezkuntza eskaintzaren barruan ikastetxe hautatzeko eskubidea, ez da? Eta bi horiek berbatu behar dira ezinbestean, ez da? Guretzat garrantzitsua da gurasoek ezagutu izatea ikastetxe ezberdinak bere aukera egiteko, eta horregatik pentsatzen dugu oraindik ere hori mantendu behar dela. Egia dena da ere, badagoela hor arriskua, ikastetxe batera joaten zarenean, ikastetxe hortako arduradunak esango dizute, hau dela munduko gauzariko berena, eta horretan bai pizkate topa behar direla formula batzuk hori bideratzeko, ez da? Eta guk egia esan da, bulegoarena, informazio gune horiek, baina 2004 proposatu genuen hori, mai gainean ipini genuen ez da bai da hori, eta gero, kuriosoki, bestera batera bai berreskuratuta, ez da? Guretzat, momentu honetan, Europan ere badago olako informazio guneak eta herri anglosaxoietan badaude, eta hor bereziki emoten dena da, ze guretzat garrantzitsua da, jakitea, ze informazioa egun gara informazio gune horretan, ez da? Eta noren eskuetan egongo dire informazio gune horiek. Gure proposamenean zer esaten dugu, gune independenteak izan behar dira eta emoten den informazioa objektiboa izatea. Egia dena da, holako gauza, eraikitzea ez dela erreza, noren eskuetan, udaletxea, Jaurlaritza, ze informazioa, nor egongo da horren aurrean, pertsona kualifikatu bat informazio hori benetan ondo emoteko. Guk uste hori, aurrera pauso bat izango zuen eta zuen proposamenean hori jaso genuen eta gure ustez oso proposamen egokia da eta uste dut, kontua da nola aurrera eraman. Ikusten duguna da beti, Jaurlaritzaren alti bere ja proposamenean, ez dago da zehaztuta, agertzen da hor, baina ez dute, oso, bulegoiek ze ezaugarriak egingo duten, ez da bat errez. Eta uste dut ere, hor udaletxekin elkarlanean aritu algarrera, ez da? Harrera planteamentuekin, ere, guk orain dela gitze egon ginen Bermeoko udaletxearekin, eta gira esan da, harrera plan izugarri interesgarria dute, era integral batean planteatzen dute, eta horren barruan hau ere bazegoen. Udaletxeak ere informazioa emotea jendeari, bereziki etorri berei egiz, eta gainera ez da bai dago oso hiritarra da, nire ustez, herri txikietan oso bi aukera edo hiru aukera dauden tokietan, jendea orokorrean herritarrek informazioa bitxi behar dute normalean, baina bai etortzen direnak horiek beharrezkoa dute, ez da. Eta gero ja sartun da, zen nik uste elemento bat azpimarratu behar dena. Hemen jende askotan pentsatzen duena da, atzerritik datozen ikasleek beraiek hautatzen dutela. Eta hori argitu behar da, ez dute hautatzen. Bakarrik matrikulazio garaian etortzen direnean hautatzen dute. Ez, bestela, derrigorrez pasa behar dira eskolatze batzordetatik, Jaurlaritzak duen organo tekniko bat. Beraz, ia 90% edo gehiago bideratuta dago eskolatze batzordetatik. Eta gure proposamenean esaten genduna izan zen, hezkuntzarako guztiek hor parte hartzea. Izan daiteke egunero, astero biltzen diren bilera horietan, agian hori komplikatu izango da, baina bai berme batzorde bat sortu hilero, pizkat hori ikusteko nola bideratzen ari da. Guk zer ikusi dugu pasan urtean eta urten jarraipen estua egiten ari gara, eta ikusten dugu desoreka izugarriak daudela. Eta desoreka horiek ez dute sortzen ikastolek edo eskola publikoa, ez administrazioatik, Jaurlaritzatik sortzen ari dira desoreka horiek. Eta kuriosoa bada ere, eta hori azpimarratu behar dugu, aurten eskolatze batzorden funtzionamentu bereziki Bizkaian nahiko orekatua izateari dela. Baina oraindik ere ikusten dugu, eta gure buruari galdetzen dugu, zergatik Bizkaian aurrera pausoiek emoten badira Gasteizen gertatzen dena. Hori, benetan zaragarria da. Momentu honetan gure informazioaren arabera, Gasteizen dagoen ikastola bakarrik bideratu dira bi ikasle atzerritarrak, eta aldiz ikastetxe publiko batera 72. Eta ez hori, horekaren izenean, zer miseria egiten ari da hori. Gure ustez, hor elemento klabe bat da
administrazioen aldetik hori ondo egitea, eta azpimarratzen dute, Bizkaia momentu honetan nahiko era orekatuan egiten ari da. Baina heldu behar da hori leku guztietara. Eta bai, nik uste dut amaitzeko, bai, listo. Bale, askatasuna, ikastetxe aukeratzeko askatasuna. Kontuz askatasuna liberalismoaren termino eskuindar horien baitan ulertzeko. Bada askatasunak eta askatasunak. Beraz, guretzat, askatasuna, baldin eta leno Gonzalok aipatu du askatasuna versus kohesio, dikotomia horretan, askatasuna, baldin eta, edo behintzat, ikastetxe bat funts publikoz hornituko da, guretzat baldin eta murgiltze eredua bermatzen duen, euskal kurrikuluma garatzen duen, errenta baxuko eta jatorri atzerriko ikasleak hartzen dituen, besteak beste gerritzen dut, beste segregazio batzuei buruz, emakumeen kontrako diskriminazioari aurre egiten dion, laikotasun erreala bermatzen duen, doakotasuna erabateko oruntzko nahikeri bat edo baldin badago, gero zehaztuko pixka bat gehiago, diru publikoaren kudeaketa gardena egiten duen, kontratazio batzorde gardenak baldin baditu, eta langileen lanbaldintza gaurko publikoaren lanbaldintzetara homologatzeko transizio baterako bermeak edo adierazten baditu. Esaten nuen, zehaztuko nuela gehiago doakotasunarena, ze bai aitortzen dugu gure txostenean, gaurko eremu kontzertatuan badirela ikuspegi komunitarioz aditzen diren egitasmoak, eta parentesiez artean esaten da, izan ikastola edo izan bestelako, alegia ikastolari aitortzen zaio ikuspegi komunitarioz ari den gaurko ikastetxe kontzertatu gizara edo, kontzertatu baina ikuspegi komunitarioz ari da, beraz planteamenduen baitan ari da, eta badirela, kontzertatu horien baitan, hezkuntza elitista bat helburu dutenak, eta guk oso ongi jartzen dugu marra, ikuspegi komunitarioz ari direnen artean, eta ikuspegi edo helburu elitista bat dutenen artean. Helburu elitista bat luketen horiek ez lirateke marko horren baitan sartuko, ez lukete finanziazio publikorako eskubidea izanen gure aburuz, beraz, askatasuna legoke, baina ez termino edo parekidetan jokatzeko edo ez joko arau berdinen baitan, izan ere guretzat, horiek ez bai lukete finanziazio publikorako eskubiderik, helburu elitista luketen horiek. Bai, batetik hori, bestetik segregazio mota horri buruz, atzerriko ikasleek eta normalki baldintza ekonomiko larritan edo eskasetan edo ez hor segregazio mota horri, ongi ulertzen da zerri buruzari nahi zen, planteatzen dugu ratio progresiboak egon beharko luketen. Ikastetxearen gelen errealitatean araberakoa. Alegia ratioak izan beharrean, toki guzietan eta ikastetxe guzientzako berdinak, ikusi beharko litzateke zein indizeren araberan urtzen dugun, zein den gela bakoitzaren, ikastetxe bakoitzaren, ikasgela bakoitzaren errealitatea eta beharra. Eta segregazio ez pluralean hitz egiten dugu, izan ere, hori behin baino gehiagotan esan dut, badago segregazio hau, toki batzutan gordina dena eta erantzun premiazko bat baduena, guk ere bat egiten dugu, udaletxe mailetan edo nolabaiteko mailak eta sortzearen afera horrekin, baina guk aipatzen ditugu, detektatu ditugulakoz eta gutxiagotan plazaratzen edo ikusgai hartzen diren generoen araberako segregazioa, aniztasun funtzionalak erakartzen duen segregazioa, adinaren araberako segregazioa, nazio sentipen desberdinek eragindakoa, hizkuntza eredu desberdinek eragindakoa, eta bar, eta bar. Eta hori guziei aurre egin beharko dion eskola eredu bat behar du, bai? Gutxi gora bera